Bale, ba, egun on guztioi, lehenik eta behin eskerrak ematea etorri zareten medio guztiei, eta eskerrak ematea ere EAJ PNV, PSE Euskadiko Ezkerra, Elkarrekin Sopela, eta kasu honetan ere EH Bilduko zinegotziei, ni Unai del Burgo alkate orde bezala eta egungo alkate bezala adierazpen batzuk egingo ditut. Nire kasuan azalpen laburra egingo dut eduki urbanistikoari buruz, eta gero hitza emango diogu Gurasoen elkarteko kideei, eskerrik asko ere saio honetan edo aurkezpen honetan etortzeagatik, guztion artean, 16 zinegotzietatik 17 zinegotzik eta gurasoen elkarteek adostutako adierazpen baten inguruan, ez? Eta gaia honako hau da, Iberreko Institutua handitu ahal izateko urbanizazio lanen kontra Alternatiba Vecinal de Sopelak jarritako errekurtsoari ezezkoa eman dio udalak. Comentaba que gracias por venir a todos los medios que habéis acudido, también especialmente a EAJ-PNV, PSE, Elkarrekin Sopela y también a concejales y concejalas de EH Bildu, especialmente también a los representantes de las AMPAs de Zipiriñe e Iberre, y yo como alcalde orde, teniente de alcaldesa del Ayuntamiento de Sopela y alcalde en funciones, voy a dar una breve explicación de aspectos urbanísticos o de cómo está el proceso de la ampliación del Instituto de Iberre desde el punto de vista urbanístico, y daré la palabra seguidamente a los representantes de las AMPAs de Zipiriñe e Iberre para que lean el manifiesto que hemos acordado entre 16 de los 17 concejalas del Ayuntamiento de Sopela y las AMPAs de Zipiriñe e Iberre. Vale. Hasiko naiz, Sopelako udalak atzera bota du Sopelako auzo alternatiba udal taldeak Iberreko Institutua handitzeko lursailaren egokitzapenaren aurka jarritako berraztertzeko errekurtsoa. Izan ere, Sopelako udalak Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza sailak Sopelako BHI batxilergoko eraikin berria eraiki ahal izateko Abaroko lursailaren urbanizazio lanak egin behar ditu. Horretarako, Sopela BHI ondoan dagoen Iberrotako bidea lekualdatzeko proiektua idazteko eta obra zuzentzeko lanak kontratatu zituen udalak. Hezkuntza sailak Abaroko batxilergo eraikin berriaren lizitazio prozesua hasteko. Hori betekizun beharrezkoa da. Gogora dezagun Sopelako udalak Abaroko lursail horien aldez aurretiko okupazioa egin zuela eta ondoren Eusko Jaurlaritzari laga zizkiola lursail horiek Iberreko Institutua handitzeko. Alternatiba Vecinal de Sopelak bi argudio nagusi aurkezten zituen errekurtso hori aurrera eramateko. Sopelako hirigintza araudiak ez omen ditu aurreikusten institutua handitzeko diren lursail guztiak hezkuntza erabilerarako direnik. Eta bestetik, Iberrota kalearen lekualdatzea egingo den lurren kalifikazioak ez duela halakorik baimentzen. Sopelako udalak ostera, errekurtsoari emandako erantzunean, Abaroko plan partzialak berak institutua handitzeko lursaila hezkuntzarako erabiltzea aukera dagoela esaten du. Eta bestetik, lursail hori urbanizatzeko Iberrota kalearen moldaketa aurreikusten dituela ere argudiatzen da. Alternatiba Vecinal de Sopelak jarritako errekurtsoa bertan behera utziz. Udalak aztertuko du urbanizazioaren behin-behinekotasuna dela eta zein kostu diren Abaroko sektoreko jabeei egotzi daitezkenak. Jabeei inputatu beharreko kostu horiek Abaroko plan partziala garatzen denean zehaztu beharko dira. Azken finean, orain arte Sopelako udalak egin duena da ekimena hartzea eta Sopelaren interes orokorraren alde jardun, Abaroko sektorearen garapenari itxaron gabe, lehenik eta behin Abaroko lursailak aldez aurretik okupatuz Eusko Jaurlaritzari lagatzeko eta ondoren behin-behineko urbanizazio obrak egin, hezkuntza sailak IES Sopela BHIren eraikin berria eraiki ahal izateko. Alternatiba Vecinal de Sopelak jarritako errekurtsoari ezetza emanda, Sopelako udalak jadanik bidali dio Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailari Abaroko lursail hori behin-behinekoz urbanizatzeko aurreproiektua. Hau da, Iberrotako bidea lekualdatzeko aurreproiektua. Eta Hezkuntza Sailak onespena eman dezan, eta ondoren udalak institutua handitzeko beharrezko diren urbanizazio lanak egin dezan. Kontutan izan behar dugu Alternatiba Vecinal de Sopelak administrazioarekiko auzi errekurtsoa jarri ziola 2023an. Abaroko plan partzialari eta Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegiak arrazoia eman ziola Sopelako udalari 2025eko irailean. Hala ere, Sopelako udalaren aldeko epai honen aurka, Alternatiba Vecinal de Sopela kasazio errekurtsoa aurkeztu zuen iazko abenduaren hasieran, eta Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak errekurtso hori aztertzeko zain dago, Sopelako udalak berak formalki aurka egin ondoren. Abaroko plan partziala estrategikoa da Sopelarentzat, Iberreko institutua handitzeko beharrari erantzuna emateaz gain, Abaroren garrantzia funtsezkoa da Sopelako etxebizitzaren arazoari aurre egiteko. Kontutan izan, 490 etxebizitza publiko aurreikusten dirala bertan. Eta Sopelako Eraztun Berdearen Kontseiluak onartutako proiektu estrategikoak gauzatzeko, hala nola, Hurko hezegunea eta Gobela ibaiaren ibarra berreskuratzea. El Ayuntamiento de Sopela ha desestimado finalmente el recurso de reposición interpuesto por el Grupo Municipal Alternativa Vecinal de Sopela contra el proyecto de urbanización para la ampliación del Instituto de Iberre. Y es que para el Departamento de Educación del Gobierno vasco pueda construir el nuevo edificio de bachillerato en IES Sopela, el Ayuntamiento de Sopela debe acometer las obras de urbanización de las parcelas de Abaro. Para ello, el ayuntamiento contrató los trabajos de redacción del proyecto y de dirección de obra del traslado del vial de Iberrota, situado junto al IES Sopela, para que el Departamento de Educación inicie el proceso de licitación del nuevo edificio de bachillerato de Abaro. Recordemos que el Ayuntamiento de Sopela realizó la ocupación anticipada de las parcelas de Abaro y posteriormente los cedió al Gobierno vasco para la ampliación del Instituto de Iberre. Alternativa Vecinal de Sopela exponía dos argumentos principales para oponerse a este proyecto de urbanización. En primer lugar, que la normativa urbanística de Sopela no prevé que las parcelas destinadas a la ampliación del instituto sean para uso educativo y que la calificación de estas parcelas no permite realizar el desvío de la calle Iberrota. En la respuesta del ayuntamiento al recurso se argumenta que el propio plan parcial de Abaro prevé destinar estas parcelas a la ampliación del instituto únicamente con fines educativos y además posibilita la adecuación de la calle Iberrota para urbanizar este terreno, desestimando así el recurso interpuesto por la Alternativa Vecinal de Sopela. El ayuntamiento posteriormente estudiará qué costes pueden ser imputados en un futuro a los propietarios del sector de Abaro, dado que estos trabajos de urbanización que se van a desarrollar son provisionales. Este coste a imputar a los propietarios se concretará cuando se desarrolle el propio plan parcial de Abaro. Al fin y al cabo, lo que ha venido haciendo la corporación y el ayuntamiento ha sido tomar la iniciativa y actuar por el interés general de Sopela. ¿En qué sentido? Sin esperar al desarrollo del sector Abaro. Primero, ocupando anticipadamente las parcelas de Abaro para cederlas posteriormente al gobierno vasco y realizar las obras de urbanización provisional para que el Departamento de Educación pueda construir el nuevo IES Sopela BHI. Tras la negativa al recurso, el Ayuntamiento de Sopela ya ha remitido al Departamento de Educación del Gobierno vasco el anteproyecto de urbanización provisional de esta parcela de Abaro, es decir, el desvío del vial de Iberrota, para que el Departamento de Educación lo valide y posteriormente el Ayuntamiento ejecute las obras de urbanización necesarias para la ampliación del instituto. Debemos tener en cuenta que en el 2023 Alternativa Vecinal de Sopela interpuso un recurso de casación, perdón, un recurso contencioso administrativo contra el plan parcial de Abaro y el Tribunal de Justicia del País Vasco dio la razón al Ayuntamiento de Sopela en septiembre de 2025. Sin embargo, contra esta sentencia favorable al propio ayuntamiento, Alternativa Vecinal de Sopela presentó un recurso de casación en diciembre del 2025, que está, este recurso, a la espera de ser admitido o denegado por el Tribunal Superior de Justicia del País Vasco, después de que el propio ayuntamiento se opusiese formalmente a la admisión de este recurso de casación. Finalmente, tenemos que decir que el plan parcial de Abaro es estratégico para Sopela, además de dar respuesta a la necesidad de ampliar el Instituto de Iberre, la importancia de Abaro es clave para hacer frente al problema de la vivienda en Sopela, ya que en este sector se prevén unas 490 viviendas públicas, así como la ejecución de proyectos estratégicos aprobados por el propio Consejo del Anillo Verde de Sopela, como son la recuperación del humedal de Urko y la vega del río Gobela. Orain hitza emango diet gurasoen elkarteko ordezkariei eta beraiek irakurriko dute talde guztien artean, udal talde guztien artean, Alternativa Vecinal de Sopela izan ezik, adostutako manifiestoa. Voy a dar la palabra ahora mismo a los representantes de las AMPAs de Iberre y Zipiriñe para que lean el manifiesto que hemos acordado tanto la comunidad educativa como 16 de 17 concejalas del Ayuntamiento de Sopela. Egun on. EH Bildu, EAJk, PSE, Elkarrekin Sopela udal taldeek udal korporazioko 17 zinegotzietatik 16 ordezkatzen dituztenek eta Zipiriñe eta Iberreko gurasoen elkarteko ordezkariek Sopela Behatzi Institutua handitzeko proiektuarekiko babesa berresten dugu, Sopelarentzat estrategikoa den ekimena baita. Ildo horretan, Sopelako auzo alternatibako zinegotzi bakarrari bere jarrera berriz aztertzeko eta interes orokorrerako lehentasunezkoa den proiektu baten garapena errazteko eskatzen diogu. Berriro azpimarratzen dugu premiazkoa dela egungo eta etorkizuneko ikasleen beharrei erantzungo dieten hezkuntza azpiegiturak izatea. Iberre Institutua handitzeko proiektuak aurrera egitea funtsezkoa da dauden beharrei irtenbidea emateko. Horregatik guztiagatik, Udal Korporazioaren gehiengoak eta Zipiriñe eta Iberreko gurasoen elkarteko ordezkariok bat egiten dugu udalerriko aspaldiko eskaera bati erantzuna emateko beharrean. Egun on, buenos días. Los grupos municipales EH Bildu, EAJ-PNV, PSE y Elkarrekin Sopela, que representan a 16 de los 17 concejales de la Corporación Municipal, así como representantes de la Asociación de Padres y Madres de Zipiriñe y del Instituto de Iberre, reafirmamos nuestro apoyo al proyecto de ampliación del IES Sopela, una iniciativa estratégica para el municipio de Sopela. En este sentido, pedimos a la única concejala de Alternativa Vecinal de Sopela que reconsidere su postura y facilite el desarrollo de un proyecto prioritario para el interés general. Volvemos a insistir en la urgencia de contar con infraestructuras educativas que atiendan las necesidades del alumnado presente y futuro. Avanzar en el proyecto de ampliación del Instituto de Iberre es fundamental para dar solución a las necesidades existentes. Por todo ello, la mayoría de la corporación municipal y los representantes de las asociaciones de padres y madres de Zipiriñe y de Iberre coincidimos en la necesidad de dar respuesta a una histórica demanda del municipio. Eskerrik asko, muchas gracias. Eskerrik asko etortzeagatik, eskerrak, Sopelako hezkuntza komunitateari, eta eskerrak ere korporazioaren gehiengoari eta medioei ere, eta zalantzarik baldin badaukazue, hemen gaude zalantza horiek argitzeko. Eskerrik asko a las representantes de las AMPAs de Zipiriñe y Iberre, a toda la comunidad educativa y a la gran mayoría de la corporación de Sopela y también a los medios por asistir al acto de hoy. Y estamos a vuestra disposición para aclarar cualquier duda que tengáis.